esan nahi ikusten nien. Ya está. Ikusten? Bai. Cristina identificado, eta... Badaka beste zara? Katxagoan, horbeltzian. Iba a cargar el usted. Entonces, ¿cómo te digo? Bai, baitxe. Jautzi beharko luke. Identifica... Eta hemen dakago, bale, bien. Vale, bueno, egunon, aldunako kamio 16 sektoreko urbanizazio obrei dagokien lizitazioan 3. sobre irekiera dagokigu gaur. Lehenengo sobrea eta, lehenengo gutuna zala eta bigarren gutuna zala behin aztertuta eta teknikariek txostena egin da. Plataformara igo egun bezala, txostenean bertan jasotzen da, baldintza minimoak betetzen diela eta lizitazio bakarra aurkeztu denez, tramite hori nahikotzat emango dugu baloratu beharreko puntuazio bat eman gabe. Beraz, 3. fasea honetan, formulean bitartezko irizpidei dagokien sobre erikiko dugu, 3. sobrea, kasu honetan jarraitzen dugu enpresa bakarrakin, Construcciones Iturrioz S.A., eta honetan ere, baldintza minimoak, pleguetan aipatzen diren baldintza minimoak betezkeo, nahikoa izango litzateke adjudikazioa gauzatu ala izateko. Beraz, 3. sobreko, behin identifikatuta eta kuoruma beteta, 3. sobreko dokumentazio irikitzari egingo diogu. Vale, Construcciones Iturrioz, enpresak. Indu oferta bat, prezioana, beza gehituta, 1.191.000 eurokoa. Beraz, baldintza 2.087.146,19 euroko gehienezko prezioa zekan aurkezteko eta baldintza hau beteko lukela ondorioztatzen da. Vale, prezioaz aparte, garantia edo bermearen ampliazio dokumentu aurkeztu du, eta hemen jasotzen da bezala, se eleva 3 años el plazo de garantía estipulado en el pliego. Dakigun bezala, obra kontratuetan minimoa urtebetekoa da, eta kasu honetan 3 urtera igotzen du. Eta azkenik, ingurugiroko
Eta azkenik, baloratzeko puntu bezala jarri zen plego administratibotan, ingurugiroko baldintzei dagokienez, kotxe elektrikoen erabilera eta adjudikazioa bermatzen du, Xabier Iturriozek Construcciones Iturriozen izenean, furgoneta 100% eléctrica Peugeot Expert, kotxe 100% eléctrico Nissan Ariya eta retroexcavadora hibrida Caterpillar. Behin dokumentazioa zabalduta, teknikariei pasako diegu hau baloratu dezaten eta gaur bertan hirugarren sobrearen irikieraren akta igoko dugu plataformara eta horrekin adjudikazio proposamena egingo dugu. Eskerrik asko bertaratzatik. Hurrengora arte.